Euskararen nazioarteko eguna dugu gaurkoa. Ez da nodanaiko eguna, euskarak duen garrantziaz jabetzeko eguna da. Eta bereziki Donostian, euskararen hiria den Donostian. Gaur, bi mezu nagusiki. Bat, euskaldun zarrak diranei erabiliaz egin dezate da bere ekarpena, hori bat, eta bestea, euskara ikasten ari diranei eskartzea. Bereziki eskartzea egiten duten esfortzuagatik, eta egiten duten ekarpenagatik. Bihotz bihotzez, zoriona guztioi.